Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur azaroaren 15 astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gaixotasun neuromuskularraren arreta egonkor mantendu da 2020an helduetan eta aurten gora egin du nerabentzako kontsulta batekin. Arginaritzek arranoren eguna ospatu du. Bonelliko arranoa berreskuratzeko Aquila Life proiektu europarraren barruan. Izadi bere guraso presoengandik urrundu ez dezaten irtenbideak eskatu dituzte Burlatan egin den ekitaldian. Hor dago Nafarroko hegoaldetik euskararen zonifikazioa gainditzeko eskaria. Sesmako Nafarroko ubideko obrekin datorren urtean 1300 hektarea inguru ureztatu ahal izango dira Itoizko urarekin. Ingurumeneko departamentuak jardunaldi bat egingo du online aste honetan Glasgowko klimaren goi bileraren emaitzak aztertzeko. Nafarroko despopulazioari aurre egiteko ideia ekintzaileen lehiaketak datorren astean aukeratuko ditu proiektu irabazleak. 105 ikastetxetako eta hezkuntza bereziko 4.000 ikaslek eta irakaslek parte hartuko dute 2022ko iraupen eskiko eskola kanpainan. Aierdik Baztan Bidasoako alkatekin hitzarmen bat sinatu du eskualdeko errehabilitazio talde bat ezartzeko. Amets Arzailusek jantzi du aurtengo Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko bertsolari txapelketako txapela. Espainiako transizioaren analiz simboliko artearen ikuspuntutik Nerea Lekuona sortzailea gasteiztarraren proposamena mistoen eraikinean. Gaixotasun neuromuskularraren arreta egonkor mantendu da 2020an helduetan eta aurten gora egin du nerabeentzako kontsulta batekin. Nouk erregistro espezifiko batean lan egiten du mota horretako patologien jarraipena hobetzeko eta egun nazionalak gaur ospatuko da. Gaur azaroak 15 gaixotasun neuromuskularraren egun nazionala ospatzen da. Patologia multzo handi bada pixkanaka muskuluen ahultasuna eragiten duena eta bizitzako edozein etapatan ager daitekena. Izan ere 150 inguru haurtzaroan agertzen da. Nafarroko Ospital Unibertsitarioak erregistro espezifiko baten lan egiten du mota horretako patologien jarraipena hobetzeko. Egun nazionala gaur ospatzen baita. Arginarizek arranoaren eguna ospatu du Bonelliko arranoa berreskuratzeko Aquila Life proiektu europarraren barruan. Jardunaldi honen helburua erakundek tokiko eragileek eta biztanleek biodibertsitatea kontserbatzeko ekimenetan duten inplikazioa ikustaraztea da. Nafarroko gobernuak Nafarroko ingurumen kudeaketa sozietate publikoaren bitartez eta Girrigilanoko udalarekin lankidetzan arranoren 2021ko eguna ospatu du Arginarizen. Jarduera hau Aquila Life 2017-2022 proiektu europarraren barruan kokatzen da eta Bonelliko arranoa berreskuratzea du helburu, Europako arrapalarik mehatxatunetako bat. Jardunaldi honen helburua erakundek, tokiko eragilek eta biztanlek biodibertsitatea kontserbatzeko ekimenetan duten inplikazioa ikusaraztea da. Izadi bere guraso presoengandik urrundu ez dezaten irtenbideak eskatu dituzte Burlatan egin den ekitaldian. Burlatan egindako kalejira eta ekitaldi koloretsuan Izadi gurasoekin etxera ekimenak irtenbideak eskatu ditu Maria Lizarraga eta Inigo Gutierrez euskal presoen alaba haiengandik urrundu ez dezaten. Gaur egun Izadi bere gurasoekin bizi da Aranjuezko espetxean, baina 3 urte betetzerakoan kalera aterako dute bere gurasoek presoa jarraitzen duten bitartean. Hor dago Nafarroako hegoaldetik euskararen zonifikazioa gainditzeko eskaria. Zatik eta anakronikotza jo dute eta hizkuntza eskubideak bermatzeko eskatu dute sustatzaileek. Asteburuan Kortesen hor dago herri ekimenari hasiera eman diote, Kortesko adierazpenaren aurkezpenaren bitartez. Ekimen honek euskararen zonifikazioa Nafarroan gainditzea du helburu. Herribera eta erdialdeko eskualde guztietatik etorritako pertsona ugari elkartu dira deialdi hori indarra emateko. Camila Guarín Peraltako bizilagunak eta Julián Vicente García Corteseko bizilagunak irakurri dute adierazpena.
Nafarroko herritar gisa Kortesetik Nafarroan hegoalderako dagoen herritik hor dago jo nahi dugu, erronka bota nahi dugu punta batetik bertzera joanen dena, foru komunitateko leku, herri, kontzeju, hiribildu eta hiri guztiak zeharkatuz, eta hor dago horrek 4 haizetara zabalduko du hemen eta orain aurrera pausok eman nahi ditugula edozein nafarrek, edonon dagoela eta edonon bizi dela. Foru lurralde osoan euskara ezagutu eta erabiltzeko duen eskubidea praktikan jartzea eragozten duten oztopo guztiak kentzeko. Gaur egun ordea gure eskubideak mugatzen dituen oztopo bat da Nafarroa 3 hizkuntza eremutan banatzen dituen hori: euskalduna, mistoa eta ez euskalduna. Zonifikazio hori bidegabea zen duela 4 hamarkada eta orain gainera anakronikoa da. Sesmako Nafarroako ubideko obrekin datorren urtean 1300 hektarea inguru ureztatu ahal izango dira itoizko urarekin. Txibite lehendakariak eta Ziriza kontseilariak Lizarraldeko eremu berri batean hasitako lanak bisitatu dituzte ia 8 milioi euroko inbertsioa ekarriko dutenak. Sesman Nafarroko ubidea eraikitzeko obrek datorren urtean guztira 1280 laborantzarako hektarea gehiago ureztatu ahal izango dira itoiztik datorren kalitatezko urarekin. Lanak hilabete honetan hasi dira eta datorren urtearen bukaeran amaituko dira erabat. Txibite lehendakariak eta Ziriza kontseilariak Lizarraldeko eremu berri batean hasitako lana bisitatu dituzte ia 8 milioi euroko inbertsioak ekarriko dutenak. Ingurumeneko departamentuak jardunaldi bat egingo du online aste honetan Glasgowko klimaren goi bileraren emaitzak aztertzeko. Erakundeen, enpresen eta gizarte mugimenduen sektoretako adituek parte hartu dute. Ingurumeneko zuzendaritza nagusiak jardunaldi bat antolatu du Glasgow klimaren goi bileraren emaitzak aztertzeko, hainbat arlotako adituen eskutik. Eztabaida bideokonferentziaz egingo da Orzegunean hilak 18 arratsaldeko 6etan, eta jendeak parte har dezake esteka baten bidez. Nafarroako despopulazioari aurre egiteko ideia ekintzaileen lehiaketak datorren astean aukeratuko ditu proiektu irabazleak. Hautagaitzak hilaren 17 arte aurkez daitezkenak sari ekonomiko bat eta Zangozako, Aioko, Faltsezeko eta Aragoiko ekosistemetan inkubatzeko aukera izango dute. Nafarroko despopulazioari aurre egiteko ideia ekintzaileen lehiaketak komunal starter datorren astean bere proiektu irabazleak aukeratuko ditu. Hautagaitzak hilaren 17 arte aurkez daitezke eta Zangozako, Aioko, Faltsezko eta Aragoiko ekosistemetan inkubatzeko aukera izango dute. 105 ikastetxetako eta hezkuntza bereziko 4.000 ikaslek eta irakaslek parte hartuko dute 2022ko iraupen eskiko eskola kanpainan. 38. edizioa Erronkari eta Zaraitzuko bailaratan egingo da 2022ko urtarrilaren 10-etik apirilaren 8-ra eta 125 lanpostu sortzen edo mantentzen laguntzen duela uste da. Foru erkidegoko 105 ikastetxetako 4.020 ikasle parte hartuko dute Nafarroko iraupen eskiko kanpainan, aste xorian, Erronkari eta Zaraitzu ibarretan 2022ko urtarrilaren 10-etik apirilaren 8-ra bitartean eginen da urten. Joan den urtean baino 2.500 bat ikasle eta irakaslek parte hartuko dute, beraz aurten behin jende kopuruaren mugak handitu dituztelarik. Aurreko ediziotan bezala, familia ugarietako eta guraso bakarreko familietako ikaslentzako deskontuak mantentzen dira. 110 kategoria orokorrekoa badira eta 120 kategoria berezikoa badira. Baita beherapena izanen dute bizikidetza unitate bateko 2 kidek edo gehiagok egitasmoan parte hartzen badute. Halaber, egoera sozioekonomikoa zailan dauden ikaslentzako 200 plaza zozketatuko dira Nafarroko gobernuak eta hoien kuotaren 20% baino ez dute ordainduko. Kirol eta heziketa proiektu hontan parte hartuko duten ikasle gehienak lehen hezkuntzako 6. mailan eta DBH-ko lehen mailan ikasten dute. Erronkariko bailaran ostatu hartuko duten haurrek Larra Belagoa Ipar Eski Zentroko pistetan praktikatuko dute kirola. Zaraitzuko Aranean ostatu hartuko dutenek aldiz Irati Abodi Ipar Eski Zentroko pistetan. Eskia jarduera nagusitzat hartuta praktika goizetan eginen dute, 2 txandatan. Ikasleak taldeka banatuko dituzte, ikasleek eta irakasleek iraupen eskia modu ludikoan ikasteko aukera izan dezaten.
Bertzetik egunaren bigarren zatian ikaslek eta irakaslek kultur jardueran hitzetan parte hartuko dute, hala nola antzerki emanaldietan, herri kiroletako frogetan edo erronkari eta otsagiko naturaren interpretazio zentroetara eta erronkariko Julian Gaiarren museoko bisitaldietan. Aierdik Baztan Bidasoako alkateekin hitzarmen bat sinatu du eskualdeko errehabilitazio talde bat ezartzeko. Gobernuak lankidetza indartu du Elena Primavera energia birgaitzeko proiektu europarrean sartutako inguruko udalekin. Nafarroko gobernuko presidente orde Jose Maria Aierdik hitzarmen bat sinatu du Bertizen bizitegi parkearen birgaitze energetikorako. Elena Primavera proiektu europarrean parte hartzen duten Baztan Bidasoako udaletxekin, eta horri esker Nasubinsak Donesteben kudeatzen duen etxe bizitzak eta eraikinak zaharberritzeko bulegoko eta udal teknikariek dagoeneko lan egiten duten lankidetza esparrua indartu ahal izango da. Amets Arzailusek jantzi du aurtengo Xiberoa Lapurdi eta Base Navarreko bertsolari txapelketako txapela. 1200 lagun inguru elkartu dira larunbat honetan Donibane Loizuneko jaialain. Entzule eta ikusle asko izan dira ere irratiz, telebistaz zein internetez saioa jarraitu izan dutenak. Amets Arzailusek jantzi du aurtengo Xiberoa Lapurdi eta Base Navarreko bertsolari txapelketako txapela. Buruz burukoan Miren Artetxerekin aritu ondoren. Ondotik sailkapenean geratu dira urrenez urren Odei Barroso, Maialen Arzaluz, Patxi Iriart eta Maiane Txoperena. 2022 urteko Euskal Herriko txapelketan nagusirako sailkatu diren bertsolariak Miren Artetxe Sarasola, Odei Barroso, Maialen Arzaluz jandanik sailkatuta daude Amets Arzaluz eta Sustraikolina. Andoni Iturriozek eman dio makila eta jantzi dio txapela Amets Arzaluzi. Urte luzetan Andoni Iturriozek bertsolaritzaren eta orokorkiago euskal kulturaren alde egin lana eta eman laguntza isila bezain handia eskertu nahi izan du Xilaba txapelketaren antolatzaile den bertsolarien lagunak elkarteak. Espainiako trantsizioaren analisi simbolikoa artearen ikuspuntutik Nerea Lekuona sortzaile gasteiztarraren proposamena mistoen eraikinean. Bere obra Desataduras Ziudadelan izanen da ikusgai urtarrilaren 9 bitarte. Nerea Lekuona artistak urtarrilaren 9 bitarte Ziudadelako mistoen eraikinean Desataduras lana aurkeztuko du. Erakusketa garaikide bat bai tekniketan bai eta edukietan ere. Lekuonak artearen ikuspegitik transizioaren iruditeria deseraiki nahi du, zeina gertakari historikoetatik haratago, 20. mendeko 70ko hamarkadaz geroztik, pentsamendu politiko eta soziala egituratu duten esaldi eta simbolo, adierazle eta esanahi batzuen hautaketa baten bidez irudikatu baitu. Lekuonaren proposamena da artea erabiltzea ustez jada ongi lotuta zegoena askatzeko. Ezarpen simbolikoko edo transiziokraziako erregimen horren irazkia argitzeko. Erakusketa aurkeztu dute egilea berak eta Javier Manzanos, Iruñako udaleko arte plastikoetako teknikariak. Lekuonak aurten BEGAP eta Eusko Jaurlaritzaren ekoizpenerako bekak jaso ditu. Gaur egun Zas Kultur Espazioaren Gasteizko arte garaikideari eskainitako gune independentea edukien kudeaketan eta programazioan laguntzen du. Bai eta nabarmentzen ari diren Euskadiko eta Nafarroko artisten urteroko Inmersiones kongresuan ere. Erabat jabetuta kontakizuna historiko soziala desio zein gatazka objektu bilakatu dela, azken finean memoria borroka espazio bat dela, sortzailea bere arma artistikoez baliatzen da diskursoa neutralizatzeko, ura bere esaldietako, ikonoetako, argazkietako bakoitzera murriztuz. Ikuslea mezu bakoitzarekin banaka aurrez aurre jarri arte. Gogoeta zatiketa horrek artea erabiltzea ahalbidetzen du, diskurso ofizialetatik kanpo geratzeagatik, esploratu gabeko beste zentzu batzuk errealitatean hautemateko. Horrela uniberso simbolikoa konzeptu txikiagoetara eta horren bestez aztergarriagoetara murriztuz begiratzen duenari zati bakoitza bere osotasunean ulertzeko ahalmena eman nahi dio. Desataduras erakusketa mistoen eraikinean bizitatzen halko da honako ordutegi honetan asteartetik larunbatera 11:30 ordu 1:30 eta 6:00 8:30 eta igande eta jaiegunetan 11:30 ordu 1:30.
Nerea Lekuona Gasteizen jaio zen 1976an, diseinuan, zineman eta bideoan prestakuntza jaso du eta ikastaroak eta lantegiak egin ditu hainbat artistarekin batera. Hala nola Ester Ferrer, Isidoro Barkartzel, Medina, Daniel Canogar, Miguel Trillo eta Luis de las Alasekin. Kultur kudeaketan interesa du eta 2008tik 2011 bitarte Gasteizko Amarika proiektuan parte hartu zuen, Arabako Foru Aldundiaren erakusketa guneak modu alternatiboan kudeatzeko esperientzian. Egun hori bera egiten du Zas Kultur Espazioaren arte garaikideari buruzko Gasteizko gune independentean edukiekin eta programazioarekin.